iritsi dan eguna, Realak, hementxe Romaredako futbol zelaian, Zaragozan, jokatuko du gaur Espainiako kopako finala. Barcelona izango du aurkari, munduko talde indartsuenetakoa. Besteak beste, demoraldi honetan, 34 partida jokatu ditu, eta horietan, 149 gol sartu ditu, eta 10 baino ez ditu jaso. Baina jokalariek zioten moduan, Realeko jokalariek zioten moduan, badira sinisteko motiboak. Eta horietako batzuk hauek izango lirateke. Batetik, denboraldi honetan, taldeak kopan egin ditu denboraldiko partidarik onenak. Besteak beste, final laurdenetan Levante kanpoan utziz eta finalerdietan Atletico Madrid. Reala gai izan da Natalia Arroyo taldea zuzentzen egon den lau urte hauetan, Barcelona estu hartzeko. Talde bakanetako bat izan da, ausart eta zuzen jokatuz. Eta iaz, Johan Cruyff zelaian, talde kataluniarra mendean hartzear egon zen. Denboraldi honetan, gainera, hainbat talde izan dira erakutsi dutenak, Barcelona ezur haragizkoa dela, min egindakiokela. Chelsea, Benfica edo Levante dira horien adibide. Eta ziur, Natalia Arroyok eta bere lantaldeak ongi aztertuko zituztela partida horiek, Barcelona nola estu hartu erabakitzeko gaurko finalari begira. Eta noski, beste alde batetik eta Barcelona alde batera utzita, Realaren indarguneak egongo lirateke. Elena Leteren segurtasuna atzean, Naia Aparizioren gaztetasuna eta ausardia atzean, Nerea Izagirreren magia zelai erdian, Amaiur Sarriegiren gol aukerak sortzeko gaitasuna, edo aurrean Jensenen golsena erabakigarriak izan daitezke gaurko partidan. Baina batez ere ezeren gainetik talde izpiritua izango da. Realeko jokalariak jakitun baitira, talde moduan egin beharko diotela aurre Barcelonak buruzburu duen kalitateari. Eta noski beste motibo edo arrazoi bat, zaleen auspoa, ilusioa eta indarra izango lirateke. Granadan, haiek izan ziren nahikariren gola sartzeko indarra eman zutenak. Eta gaurkoan ere, 5000 gora ariko dira talde txuri urdina animatzen eta Zaragoza kolore txuri urdina ez tindatzen.